Belgikatik 39 urte bi einan honek zea bat. Zan gerra maituta gero. Ba, karo, gerra maituta gero, na. Baina, kordon jokoat, Dufelen egon ginen nien. Dufelen ala, ba, Dufelen egon ginen nien. Lehen gotan, honek abadiok, euskeldunek, da baki, Franko zelango propandin jokia ban. Abadiek, zera, komunistak ziela eta Messi emok eran, mesara egon gunero, Horka egon zienien, Da Messi emok eran, oserroetan, aber Messi emoten dakizien abadiek, dudan, lehen gutan, Lehen gutan, bak, ikemetik egon zienien, ba, da gero emingo propandi, Zera, kardenalape, Frankoen alde ikin zuan. Baina, pentsetan jabian, ba, gu ginen lan, lo rojo separatistak, ba, ego nio, bautizo barik, ete duzen da. Ruso separatista. Egotezoa zen, di. Da, gero, bai, zer, bera, gero, abadiek, derakutez, traktuen da, zein, etxak zian, zera, latin ez berbaintzen jabian. Eben artien. Ba, etxak zian, hone, frantzen da, etxak zian da, zein. Baina, joder, lehen gotan, orzorretan, Messi ezea begemuten dakizien da, albuen parut, Eta zelan etorri zinen bueltan? Ba, bueltan, nik etxak izan noke, zertu, bueno, anorde nien mundzabian, gu baino harino etorri zua zen, sortzi zen batero, egunetan. Horrek, enkartza zinoko zereko, barakaldan dekuek, horrek etorri zua zen. Eta gu nik etxak izan, ba, etxetik eskatu ero, zehia bien, ja, geratu, guke aldein gehiu nienan geratu zua zen, hiru atero geratu zua zen. Eta, mainarire etorri zinen nien, zer antopatu zen zure guraz? Trenien, irurera. Fronteri epasegu joan, uinez pentsan joan, etxe bat ondako duen. Da gero, Donostian, nik etxak izan norri zen zen guri laguntzen da horien okako horretan. Ze gu etorri gintxo zen amarren batero, batera. Horien okako horretan norri zen zen hori biegi hori ezer. Da ama etxaten, atxurin. Ama etxaten, da gu iruan ez jok, arrebian geratu zuan. Ze arrebia, gure, Arrebie, zerbatek, antrabatek hartu joan bere etxera, nire Arrebie. Da gu, Dufelen, ongoitxo zen, horrek arzamon abadiekaz. Baina hori zuan, horren kardenalen zera. Pero komentuko direktoren parteko zeriak, ez do. Da, bestako legitxekoat, Bilbora etorren txoa zen, da gu atxurin bajatu, Da, ama, egunio, trenetik, bajatu barik, da ama etxaten zerien, da, kepakan ama etxuan esetzen. Gaztia, bai. Gaztia, da. Da, epa eta zerien, da, kepake, izetu. Da, honak esetez da, kepa, euskera zer, kepa, non me konozes oke? Lucía, Lucía, ama barik, Lucía, karo. Zekepa, komo nioen Belgikan joan, harakuen zanien bost urtero. Zekara, benzina. Da gero handik, zera, Bilbora, ba, amen iseko zen eraza. Hane inioan eba txekirat. Gau bat ero zer paseo nien, da nien zera, mainaire, torre dut zuzen. Eta zelan topatu zen nun mainari? Mainari zelan topo genion? Ba, hori 31 de maio zuan, hemen orduin txeko porrak emonde eskoli egero. Da, ba enkizan, maixue zuan, maixue kartzelan hon zuan, bapak egon zuan kartzelan gerraren poran, Gobierno askotik, da maixua, xe maixua,
zuan karrestia. Mainarikue, eh? Ba, mainarikue, rejoan joan. Ah. Rejoan, arek euskera zaitxuikin joan baitxak izan. Gobierno basko sartu aban kartzelara? Bueno, ba, sartu jabian, bai, bai, bai. Udaletxien, zer zuan, zun da, bai. Komite, orduen egekoan el komite. Zerien, udaletxien. Da, karo, ba, guke Belgikatik eta inginien, entero bitxasen, ba, ahi guela dizietan, oporretan jegoa zen. Da, eskola kaste zinien, bera gana jugu harila, pentsetan joan. Baina gura itekin joan gestinua maiztetan. Maiztetan egin joan gestinua, da, guke olgoen beste humieter da. Da, maizuek egin orze, zera be, zirike, bueno, que mañana a la escuela o no, ya... Da, guge, jamonetan maizu izan, baina gizan zenan gudan.